zerbitzu publikoa eta garraio zerbitzu publikoa sustatzeko beste puntu bada, ez? Indargune bat, eta sinisten dugu udalak zerbitzu eskaini beharra daukala momentu honetan. Tolosan zen plazako estankoan, zabal estankoan ematen zen zerbitzua zen, baina iruditzen zegoen, esan bezala, udalak ere eskaini beharzun zerbitzua dela. Mugitxartela honek, edo hau, Gipuzkoa Foru Aldundiak sustatutako plan bada, nun, zuko oso ondo esan duzun bezala, garraio zerbitzu ezberdinak bateratzen dian, bai tarifetan, eta baita deskontutan ere, ez? Honek esan nahi duna da, txartelaren erabilera geroz eta handigoa izan, orduan eta deskontu handigoa dauzkezula, eta garraio zerbitzu sistema desberdinen arteko trukaketa hortan konputatzen dute eta batzen dute, ez? Esan nahi da, Tolosatikan, Donostia, autobusez goaz, eta mugi txartela erabiltzen duzu, Donostian urbanoa erabiltzean jada bidia eta orduan konputatuko dute bidia bezala eta deskontuak handitzen joango lirateke, ez? Txartela egin nahi duena 5 euro ordaindu beharko ditu eta udalan bete beharko du inprimakia. Hoi da, udalen inprimakia bete beharko du, argazki bat eraman beharko du, baina jada ez da etorri beharko udalera erroldaren bila eta jun beste egune batea txartela egitea edo ateratzea, baizik eta udalean egin ahal izango du dena momentu berean. Garraio zerbitzu publikoa sustatu behar dela, ez? Eta horretarako erabiltzen duen horri laguntza eta deskontu tarifa batzuk eskaini behar zaizkio. Ez soilik erabiltzaile asko erabiltzen duen horri, baizik eta gaztei, jubilatuei edo eta egoera ekonomiko larrietan dauden horiek ere tarifa bereziak izango dituzte. Helburua garraio zerbitzu publikoa geroz eta efizientegoa, geroz eta erakargarrigoa eta geroz eta gertuagokoa izatea.